Barkatu, Garagartza plaza? Bai, orduan eta ezkerreta hartuko zu. Bale, eskerrik asko. Gracias. Eskerrik asko. Keixo, barkatu, Elizara joateko? Bereka eta bere eskuduta. Bale, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko menuen. Barkatu, Garagartza plaza? Bale, eskerrik asko. Bai? Eskerrik asko. Barkatu, Garagartza plaza? Hortik, ezkerreta eta bere eskuduta. Bale, eskerrik asko. Barkatu, Garagartza plaza? Bai, segirretu eta ezkerreta. Bale, eskerrik asko. Barkatu, Garagartza plaza? Ba, zuzen da bere eskurita. Bale, eskerrik asko. Barkatu, Garagartza plaza? Kale hartatik, pasera, eta hor, gero, gurutzatu errepidea, eta jazta. Bale, eskerrik asko,